hori Ruben García Lurrera epaileak falta dirazi du baloia Real Unionentzat. Falta asko, partiduak neuri etzate asko gustatzen Real Union egiten oso atzean sartzen ari da. Gauza bada pausotxo batzuk atzea egitea, presioak goian egin berren pixka bat atzerago egitea, baina taldean mantenduz, lerroak aurreratuta ez, baina oso atzean sartzen ari da, eta atzea sartze horrek Sanseri emango jo aukera baloia ondo mugitzeko, eta Sanse baloia ondo mugitzen bali badu, aukera sortuko ditu, Gero gauzatu hori beste arazo bat izango da, Baina atzeegi sartzen ari da. Real Unionen lehenengo momentuak onak izan dira batez ere goian presionatu duelako. Baloi irteera presionatzen zuen, baloi irteera hori zailtasun handiak egiten zuen lehenengo pausoa, eta hor baloia lapurtu eta aukerak edo faltak eta hor sortu ditu, Baina oin atzeraki, niretzako nire ustetan pausotxo batzuk atzerago sartu da. Baloia Toñori iritsi zaio, Dare Sansek 300 minutu baino gehiago daramatzan golik sartu gabe, denbora asko da. Azken 3 neurketetan utxean geratu da, 5 golik sartu. Behar du Sansek golen bat berpizteko. Castañeda. Ruben Pardo, luze jokatu du, Zini. Baloia kontrolatu Polinasek, zuzenean Otermini iritsi zaio. Real Unioneko atezaina presari gabe. Gora Oterminek, Kadamuro, buruz atzeraka, Castañeda. Alegre. Normalean ezker aldetik ikusten dugu Iker Alegre, gaur Luisma kokatu dan, beraz eskubian, Castañedak atzera, Kadamuro, baloia atera nahian, Azkoidi eta Kero, Landeira, azkenean Javi Rosek eraman du, baina epaileak Real Union aldeko falta, naiz eta lurrean min hartuta Sanseko jokalaria geratu den kolpea aurpegian. Polinasek. Josu Iglesiasek aterako du. Kero. Keroren baloi luzea goikoren bila, Toñorentzat abantaia. Sanseko atezainak hartu du baloia. Kadamuro. Horraino errexiristen da, gero atzera. Castañaga, Arkaitz eskubian. Ruben Pardori eman dio berriz ere Kadamuro. Kadamurok Jonathan eman aizion, Josu Iglesiasek moztu. Kadamuro. Berak aterako du baloia, goikoren aurrean. Beitia. Ondo kontrolatu du, bueltardia eman, aukera izan dezake eskubian Arkaitz bakarrik. Jaurtik eta urrutitik kanpora aukera Arkaitzi emateko. Aukera txarra hartu du. Bai. Aukera txarra. Ondo gainera, dena ondo zegoen. Eskubitik Arkaitz. Kinuta dena ondo egin duek. Jokalaria ekarri ditu bere ingurura. Eta ja, zurek zailen egin duzu, ekartzea zure ingurura. Danak erakarri. Venga, bestaldera. Zerulako pasioa zuen eskubian Arkaitzek, Baina hor, idea fijo batekin junda, Hor ez zuen pentsatzen beste jokaldi hortiketari getzenik, Eta hor dago, baina berriro leku honea iristen da, askatasun handiarekin baita ere. Gauza handirik egin gabe, kontrola oso ondo, oso nahi izan da, bueltardi eman. Kero utzi egin dio, Kero gutzi egin dio, bere aurrean egin du kontrola, utzi egin dio juten, Kerok bere leku hartu du, baina bere leku hartu bai, baina antxon arriskua ate aurrean zegoen. Castañagak atera du, Luismaren bizkarrean jodu baloi horrek, Landeira indartxu, falta. Sanseren aldeko falta. Entrenatzailea Zutik, orantxe. Hala da bai, Zutik, baina arpegikera eta ziurrenik pentsakera desberdinekin. Kodrok lehen txalozarta, Joseba Beitiaren jaurtiketaren ostean egindu, orduntxe ikusi diogu arratseko lehen irripartxoa, eta Miguel Sola aldiz lasai da. Ez noski, zerberak zeukan lasaitasunarekin, beste lasaitasun batekin, baina, momentuz gustora da ikusten ari denarekin, eta taldea egiten ari den jokoarekin. Hori ematen du behintzat. Iker Alegrenen
pasea. Eritxi Duran, Toñok Gaztainagari berriz ere atzetik jokatzen hasi beharko du Kodroren taldeak. Kadamuro. Baloia gora, Jonathanen bila. Laderok ikutu du, aldaratzea zein iristen zaion azkenean Ruben Pardo jaso. Rosek eskubiz Arkaitzi eman dio, baina ezin izan du baloia kontrolatu, alboko sake azkar atera du Gabarainek. Luis Marekin jokatuz, Arkaitzek berreskuratu du Sanserentzat. Arkaitzek atzera Toñori. Eta Toñok Kadamurori. Javi Ros. Gaztainaga. Arkaitz. Marraren ondoan kontrolatu du, ondo eraman dute, Ozkoidi, Beitiak berriz ere Ozkoidi eman dio. Paiaren aurrean lurrera joan da, Ruben Garzearen kolpea jaso duen edo behintzat eskuak aurpegira eraman ditu, lurrean geratu da, min hartuta. Ez dakit, azkenean denak zai, baloia jokuan da, zutitu da eta berriz ere aurrera jarraituko du jokuak, alare hor jarraitzen du makurtuta. Eskue piniko zuela Ruben Garziak. Bai, aurpegian. Horre iskin egitea nahi zuen eta... Orain bai, baloia Arkaitzi iritsi zaio, honen erdirak eta... Otarminek hartu du. Azkar atera du atezainak, Kero. Ez da idea ona, Eta Xabier, Castañeda aldaketa eskatzen ari da. Abdutore inguruan min duela esan dio guantxe Kodrori eta ikustek egonen da. Erren egiten du. Horda Castañeda Goikotxaren gainean, dagoen jokalaria hiru zenbakiarekin eta aldaketa eskatu du, beraz jokalariren bat azkar berotze ariketak egitera bidaliko du. Halaxe da, oraintxe irten da jokalari bat. Bitartean errepikapena ikusi dugu. Zaplasteko. Bai. Beroketak azkar hori beharko ditu, esatik Castañeda sufritzen ari da. Ja, bai. Eta hobe da, lehen bailen... Zelaian berotuko da. Bai, gutxi ere lusatu, lehenengo... Giharrak eta lusatu eta bar, gero pare bat karrera txoein eta barrura. Eta atxeen hau geldi dagoenean, da jokoan ez dagoenean, jarraitu lusatzen, da... Eskate poliki berotu, ez? Lehen bailen, zergatikan sufritzen ari da, eta bate hona horrek lesioa balima dauka, lesioa unditu bakarrik egiten du. Beraz, behartuta egin beharko du lehenengo aldaketa. Mejo Kodrok Castañedak min hartu duelako. Lehenengo ordu erdia bete aurretik, Jonathan. Landeira berarekin, Beitiak eraman du baloia, hor da Beitia baloiarekin jarraitzen du, ondo jokatu du, gero ezin izan dio Kolina sekondo eman baloia. Berriro ere, Arkaitzan zegoen, goian. Berriro ere komentatzen dut oso atzean daudela. Irundarrak. Zelai erdia errestasun handiarekin pasatzen dutela. Eta buruz-burukoak gelditzen dira momentu guztietan. Eta horre, pixkalena berandu aberi maten dio. Gabarain. Erdira egin du Gabarainek. Areara itxira, jaurtiketa egiteko leku ona harrapatu du, topatu du. Azkenean jaurtiketa egin du. Sanseko jokalari batek ikutu du baloia kornerra aterako du Miguel Solaren taldeak. Txaloak berriro galen. Kostatu zaio, hor lehenengo etzekien zer egin, erdiratu, gero Sanseko jokalari beraiek ematen zioten aukera jarraitzeko handik eta jarraitzeko, eta azkenean jaurtiketa atera du, jaurtiketa ondo zijoan. Ez zijoan indar askorekin, baina atea asmatuko zuen. Luis Mak aterako du kornerra. Baloia gora, Goikoren bila, Gaztañaga kurrundu, jaurtiketa gero ezkerrez Ruben Duranek, eta kornerra izango da berriro. Ezkerraldetik aterako du berriro Luis Mak, alde batetik besteraino joan da gaurko golegilea. Eta eskubiz ezkerraldetik itxiago aterako du kornerra hau.